Aupa kaixo, bideo honetan ariketa batziko dugu distantzia kalkulatzeko. Ematen digute alde batetik zuzen baten ekuazioa modu inplizituan adierazita, bestetik P puntuaren koordenatuak eta Q puntuaren koordenatuak. Kalkulatu berri izango dugu alde batetik bi puntuen arteko distantzia, eta gero bai puntu batetik zein bestetik zuzen honetara dagoen distantzia. Beraz, hemen ikasiko dugu puntuen arteko distantziak eta puntu eta zuzen arteko distantziak zelan kalkulatu behar diren. Puntuen arteko distantziak aurreko bideo batean komentatu genuen, ni baldin baditut A eta B puntuak, bazkenean egin behar duala. Bigarren puntuaren lehenengo koordenatuak lehenengoa, bigarren puntuaren bigarren koordenatuak lehenengo puntuaren bigarren koordenatua, zatik azkenean edao Pitagoras bat egitea, ezta? Ni hauken hau egiten baldin badut eta hauken hau egiten baldin badut, lortzen duena da bi puntu hauek lotzen duen norabide vektorea, eta nire interesatzen zaidana da norabide vektore horren modula, eta modula lortzeko hau da modularen adierazpena. Beraz, bi puntu hauek egiteko adieraziko dugu. Lehenik eta behin, distantzia P eta Q. Distantzia P eta Q. Azkenean egin behar duan gauza bakarra da, esan bezala, hartzen dugu bigarren puntua, bigarren puntuarekin hasten gara, eta da, Qren lehenengo osagaia, bi ken Pren lehenengo osagaia. Hau da, bigarren osagaiaren lehenengo isa osagaia eta lehenengo puntuaren isa osagaia, bi ken zazpi. Eta hau, karratura. Gehi, bigarren puntuaren lehenengo osagaia. Bigarren puntuaren bigarren osagaia, ibi. Sortzi, ken lehenengo puntuaren bigarren osagaia, ken lauden ez da sortzi gehi lau, eta hau karratura. Eta hau guztia egiten dugu errokarratua. Hobetu lertzeko zelan lortzen dugun hau, azkenean joan bideo horretara, bi puntuen arteko distantzien kalkulua bideo horretan adierazten dugu beto zelan lortzen dugun hau, Baina azkenean honi aplikatuta horrela geratuko litzateke. Eta egiten baldin badituzue kalkuluak, hauek guztien kalkuluak geratzen zaizue erro 179. Eta honen emaitza da 13. Beraz, puntuen eta puntuen arteko distantzia 13 unitatekoa izango da. Eta, orain, berria izango dena da, zuzen eta puntuen arteko distantzia kalkulatzea. Hau ez dugu azalduko nondik lortzen dugun, baizik eta formula zelan erabili behar dugun. Puntu eta zuzen bateko arteko distantzia izango da. Hemenak ikusten dugunaren balia absolutua, zati, hau karratura gehi hau karratura. Azkenean zeintzuk izango dira hau, gu saiatuko gara, distantzia kalkulatzerakoan beti adierazten gure zuzena modu implizituan. Modu implizituan adierazten baldin badugu, A isa, gehi B, gehi C, A eta B izango dira koefiziente horiek, ezta? A da isaren aurrean doan koefizientea, B izango da iren aurrean doan koefizientea, eta C eser ez daukan koefizientea. Ni baldin badakizkit, zeintzu diren koefiziente horiek dauko dalako adierazita nire zuzena modu implizituan, eta gainera baldin badakit puntu baten koordenatua zeintzu diren, puntu horren koordenatuak izango da A eta B txikia. Hobetu lertzeko ziurrenik egingo duguna da kalkulatzea R eta Pren arteko distantzia ikusiko zuen zelan ordezkatzen ditudan balioak, eta hor hobetu lertuko duzue. Nire nahi duena da kalkulatu distantzia P eta Rren artean. Esan bezala, lehenik eta behin, R daukagun modu implizituan adierazita. Beraz, hau izango litzateke A, izango zen B. B izango zen -3, eta C -12, ezta? Ze horrela adierazten baldin badugu, ekuazio implizitua A isa gehi BI gehi C, ezta? A isa gehi BI gehi C, Eta bestetik, P puntua izango dira A eta B txikitxo horiek, Kasu honetan, hau izango zen A eta hau izango zen B. Nire puntuaren osagaiak edo koordenatuak. Eta horrein bakarrik da ordezkatzea. Zelan, gogoratu guztiak egin behar dugula balio absolutuan, balio absolutua gogoratu zenbakia hemen dagoena positiboa baldin bada positiboa utziko duela, eta negatiboa baldin bada positibora eramango duela, gero ikusiko dugu ez eragini baldin badukan edo ez, eta kasu honetan izango zen A, kasu honetan B. Bider, A txikia, bider zazpi. Gehi, B, kasu honetan dela -3.
B txikia kasu honetan dela minus lau. Bider minus lau, ezta? Vale. Gehi C kasu honetan dela minus 12. Eta zatitu behar dugu akarratura, vale, zatiketa, zati, errokarratu, akarratura dela bikarratura, gehi minus irukarratura. Eragiketa hau egiten baldin baduzu, hemendik izango dugu 14 gehi 12, ken 12 honekin joango da, azkenean hemen goian gertzen zaigu 14, zati, eta hemen azpian daukagu lau gehi bederatzi erro 13. Egiten baldin batuzu kalkulak, honek ematen du 3,9. Beraz, lortu dugu zuzen eta puntu baten arteko distantzia kalkulatzea, formula hau aplikatuz. Vale, orain egingo duguna izango da, zuzen hau eta punturen arteko distantzia kalkulatzea. Bueno, pentsatu saiatu zuen artean orain egiten bizkor, eta orain izango izuet, zelan aterako zen R eta Q puntuaren arteko distantzia. Horrela geratuko zen, ez dakit berdina atera zuen, azkenan egin duguna izan da, A eta B izkiak izango ziren bi eta minus iru lehen bezala, C baitari izango zen minus 12, eta orain A txikia eta B txikia peren osagaiak izan beharrean izango ziren kuren osagaiak, bi eta sortzi, beraz bi eta sortzi sartzen ditugu. Bean A eta B berdinak izango direnez, gauza berdinaterako zaigu, erro 13, eta goian orain, ateratzen zaigun zenbaki izango da negatiua, minus 12, baina balio absolutua egiterakoan zeinu aldatu egiten zaio, plus 12ra. Dako orduan, 12 zati erro 13, eta egiten baldin bauzue, 8,9. Azkenean, bideo honetan ulertu behar duzuna da, bi punturen arteko distantzia zelan ateratzen den, A puntuaren osagaiak izango ziren, isa bat eta I bat, B puntuaren osagaiak izango ziren, isa bi eta I bi, horrela formula honekin azkenean da, bi puntuak lortzen dituen norabide vektorea kalkulatzea eta modulo horren eta parkatu vektore horren modula kalkulatzea, eta aldiz honetan ez dugu azalduko zergaitik den horrela, baina ulertu behar duzuna da A eta B txikia izango ziren puntuaren osagaiak, A, B eta C izango ziren R zuzenaren ekuazio modu implizituan adierazita agertuko ziren koefizienteak.